Kaixo, txoriene, guapos, guapa, guapo. Eskerrik asko, Viteli. Bai, gaur, bueno. Eskusa balzator gaur. Gaur bai, gaur lanontzako daukat. Bai, piropuak eta bai, errazetako xua gainera. Bai, gaur eta saretik hartutakoa, noski, osteguna dugu nontan. Bai, ostegun biralak dira, eta berez, saridatik hartutako erresta bat. Bertan, shepherd's pie, hau da, hartzaien pastela. Eta hartzaien pastela da, ze aragisa da arkumiana, baina nik arkumiana ez duten ez aurkitzu, hau da, txalana eta txerrixana, berez esan doztia dela, cottage pie. Bai, lande etxeko, baserriko pastela. Baserriko pastela, beraz, hartzaiena da, baserrikoanik, baserrikoa kasu honetan, eta, dauzka hor, azkenean, da, aragi pastel bat, patatakin, baina, badauka bere grasixa, berez, kontako zuto zer? Ez kontau jarraitu hitz egiten, venga, eta... Venga, nola inbar duzu, Patri, kontatu? Lau, iru, errezeta. Lehengo, arkume aragixeatua erregozi, gero, zutik kendu, eta jarraian tipula, azenaria eta apioa darra gehitzuko ditut ondo txikituta. Dena ondo kozinauko, eta gero berakatz xeatua gehitu tomatiakin batera, ardua bota, urritzen utzi, eta salda gehitzuko. Hori utziko ordu baten zu motelian kozinatzen. Bitartean patatak txikitu eta 15 minutuan egosiko ditugu. Gatza, piperbeltza eta gurinak gehitzu eta nahasi. Gero esnia, txedar gazta apur bat eta bigorringo gehitzu eta nahasiko dugu berriz. Eta azkenik labeko erretilu baten aragisa oinarri bezala jarriko, patata krema gainean, gazta gehixau eta 30 minutuan 40 gradutara erre. Jan baino lehen, 20 minutu utzi, ostu dadin. Hori kontutan eukin bar dago, gustatu zait azkenengo puntualizazio hori. Nik ustat gaur gure hausapaiek eskertuko dauela. Eta gainera bebai, azkenean testurian notauko da, ze trinku hau egongo da, azkenean bero-bero badau, patata kremia, aragisa, bebai, hortik ataratzen den ura, desegin ingo da. Berez, epel jaten badugu, askoz be, hobeto. Guretako, eta pastelan itxurandako. Baita. Beraz, hasiko gara, aragisa erregosten. Oso ondo. Errezeta hau, Patri, esan duena, berzio ezberdinak daude, erabiltzen duzun betegarria, ero lagungarria hau da. Patatak eta hori beti berdina da, baina, arkumero, ardi aragi erabiltzen baduzu izen badauka, behi ero txal, ero txerriki aragia badauka beste bat, eta ero, badaude oraindik beste bat, hau da, kostaldean ero bizideenak eta arrantza herri batean. Arrainana, zela ditzen da? Arrantzale pastela. Arrantzale pastela. Fisherman pie ero lako bat. Eta ero daukate beste berzio bat, dana barazkiekin iten bada, hartzai emakume pastela, ero ez dakit nola, igual lan. Hori, barazkiekin iten bada? Barazkiekin iten bada. Abitu. Hor da, shepherd's dish pie. Shepherd's dish? Shepherd's dish. Shepherd's pie. Shepherd's. Bueno, guk ulertzeko eta nik ulertzeko batez ere, emakume hartzaiaren pastela. Eta hori izango zen, barazkiekin iteko... Txartu pentsatzen, hartzaia gizonezkoa bada, aragisakin da, emakumezkoa bada barazkisekin? Gaur egun, emakumezko hartzaia badaude etxian geratzen diren, emakumezko hori hartzaia badaude etxian baratza eramaten duten... Segatxi guretako barazkise da zuetako aragisa. Ez, nok egin duen. Ez da nork jan behar duen. Orduan, hau ze jan behar duen. Bakarri baserritar batek? Ez da esaten nore jatea, holan deitzen jako izena. Baina egiten duena degatik, ez? Izena. Nien azartzaia. Baina ez. Egiten duena ez egiteko preste modua gatik. Gero bestela jan danak jan aldugu dana, ez? Suposatzen du. Kontua da izenak pastel badala, nik egia da gola lehenengo errezeta ikusi nuenean hatxiz parmentiarra, txorien enik genduena, eta frantziako errezeta zoragarria, azkenean baiztor geruza, aragi geruza bat, eta gero gainean patata pure beste geruza bat. Horren, oinordekoa, ero zein izango dan lehenago eta horrezkara sartuko, ze bestela entzun beharko ditugu. Frantzesek esango dago eurak, erresuma batuan bebai esango dago eurak izan ziela. Kopiatu zietela beraiei, eta hori... Gauzea da, errezeta hau nik atara dutela hori, berez Instagrametik, baina Instagrameko mutil horrek, argitaratu zauenak, berak atara zauen Gordon Ramsay sukaldarixan liburutik. Gordon Ramsay badauka txoriene antzeko bat, badauka bere sukaldaritza programia bebai. Zenba programa, eta zenba liburu, eta... Pila bat. Programa daukat, sukaldaritzakoa, baina bebai badoia, hori, jatetxeetara, da, jatetxe bat, pur bat kaskarra da, zikina diena, han egoten da,
bueno, maixan, azpixan, holan, hor, detaile danak ataraten, eta, bueno, zuzentzen da, holako showak. Nik esan, holako, bueno, programak eta telebiztan eta ikusten dira eta nik ikusten ditu batzuk, eta nik esan, bitu, hainbat eta hainbat jatetxetan lan egin dut, eta nik holakorik sekula ez dut ikusi. Nik ez dait, bueno, behar dute saltza pixka bat, nik ulertzen du saltza pixka bat, eta esango die, bueno, 2-3 aste barru jungo gara zuenera grabatzen, eta... Ez garbitxu, freidoria hori, mesez, ez garbitxu olioa urte baten. Hori da, erabili izazue, eta motorreko olio aldatu berro duzue, jarri hor, ero. Bai. Ez da, gauzatzuk ikusten dira, eta bai, saltza eta behar da, eta hori baina, batzutan hor pasatu iten dira, eta egia da gure gremio ez dutela oso ondo usten, egongo dira. Seguru, toki guztietan moduan, kalamidadiak badaude, baina horiek izango dira kalamidadiak bereien jatetxean lanian, eta bereien etxeak ere, neko nituzke ikusi nola dauden, zeolakoa jatetxe batian dana, lanian horrelakoa dana, batxian ere egunerokotasunean oso zigina izan behar duen pertsona bada. Horrek niramak beti zaukan teorixa basauen lehen edo, nik, bueno, turisti eta etorten zenean bisitan kontatzen otzien. Basauela olako teoria bat, euskal tabernetan, pintxuetan eta, zala, lurra egoten bazan oso zikin, pintxos eta paperez beteta, hori seinale hona zan, ze jende asko pasazan. Eta niramak beti zaten zaren, hori, ez da seinale hona, ze lurra da, aukitzen bozu zikina, zukaldia be, ez oso garbi dauen seinale, ez? Eta niramak beti dauka teoria, beti, komunera joaten da, eta komunak eta egoten badia apur bat da zikinak, han ez dau jaten. Baina hor, nik, bueno, nire gure etxe azpiko taberna, nire bikotearen osabana zana, tio Javierrena, arek, jendea bazeukan oituran, barran zaudenean, beti zeuden kakaoexak, baina, azur, azal eta guzti. Eta jendea oitura zeukan, eta ja han zan oitura bat, nik esan, baina Javier, ez duzu lortu hemen, eta jarri, onduan egoten dira beti, ez? Horren onduan, ondolako sakarrantzi txiki batero, eta hemen jenteak oituria, bai, oso ondo, oituria hor dago, eta lurrera, eta nire irutzi zitzaidan oso zigina, eta bueno, pixkanaka lortu dute hori kentzia, ala ere badago bat emat oraindik etortzen dana, eta hori etxean egiten duzu, hartu kakao esan eta lurrera botatzen dituzu azaloiek. Ni zikikeri bat iruditzen zaiteta. Hori pentsau, bueno, eta kakaoixak bentsat ez dago asko usaintzen. Hori zauen Ledesma kalian, Bilbon, bat, Artajo taberna. Eta Artajo tabernan zan oso klasikoa muskuiuak jatia. Da orduan jendeak itxen zituen oskolak bota. Serio? Hartu eta oskolak bota itxen zituzten lurrera? Bueno, egon zan gara, nik enagoen ezagutu, Baina hori esaten zan. Beti esaten duzunean, zako zikina da, nire hori, bikotian aitzak esaten zen, balen, Artajon, ez dakiz, Hori, bueno, izango zen, kontua da olako itxurak emesedez, aldatzen junber gara, Gaur egun ez, gaur egun garbi dau. Bai, baina, bueno, ala ere, gaur egun orain jarraitzen du dago jente bat, bueno, nik ikusi dago kotxetik hartu, eta olako edari freskagarri lata bat botatzen lehiotik, eta olako gozak, nik, bai, orain di, bai. Mendian aurkitzen dira, behitu, mendia juten zanean, eta aurkitzen dituzunean mendiko komunak, zenik mendiko komunak behitzen diet, hor, papel pila batan botata, junda da jendea bere beharrak egitera, eta eroan, mendiak, bai, papela biodegradablea da, eta deseingo da. Hori da, biodesagradable guztengo, mesedez. Hartu, eta papela gurekin, gero bildu, beste paper batean, poltzikoan sartu, eta etxera eraman, mesedez. Iritzen zait, zikinkeri, bueno, maiuskula, ero hitz larritako zikinkeri bat hori tenduena jendea. Bada. Zikinkeri xestana, gure gaurko altzai pastela, baserri pastela, kasunetan. 18. mendean sortu da. 18. mendean sortutakoa, injoguna da, aragisa zutik kendu, hementxe erretiratu dugu, gero barazkixak erregositxa dauzenean, gehitzeko tomatiekin batera da, orako saltza bat eitzeko, eta bitartian barazkixak. Nik kasunetan, bitxu, ez dakite, ematen daben boloñesa bat, baina, eramango dola tipula, azenarioa, apio adar bat, berakatza tomatea da ardaua, beraz. Hori esan behar nizun, hemen berez honek, ni boloñesa bat horreitzen diala, eta, betegarri honekin, pastela aztemasa eta egiten da, denboraz gaizki zabiltzate, lasai, makarroi batzuk gero espageti batzuk frijitu, egozi parkatu, eta gero gehitu diozue gehigarri hau, eta holako boloñesa zoragarri bat izango duzue, mailan azkar. Hoixe baietz. Eta hori, kasu honetan, egingo dugu boloñesa ez da izango, ze kasu honetan aukiko ditu honek belarrak eskaia eta erromeruan, nik kasu honetan freskoak aukeratu ditu dala, baina bestela oso antzerakoa.
txorienen ingen duen errezeta musakan hau originala, ero benetakoa, eta horre ere erabiltzen da arkume haragi xehetua. Eta egia da, arategietan ez da normalen aurkitzea, baina egun batetik beste eskatzen badiozue, bakizu zuen arakinak, xehetuko dizuela eta izango zuela. Egia da, fuertea da. Oso, zaporea, badauka, nortasun duen betegarri bat izango zen. Eta bestela bakizu nun, gaur egun, musulmanan. Hori, herrixan behintzat badauz pare bat, arategi arabiarrak eta hori, pila basabaltzen da bizela, horreitan bai beti arkumia badaukatzu eta xehatzeko makina aukitzen daue, beraz, hortan momentuan, arkumia izaten da, zeni arkumia asko gustatzen jat, honek arkumia txikixa danean, honek txuletoia da, txuletiak, horre gaztiak, eta niri arategikoak esan zoztan. Olako arategi arabiarretan normalin izaten da arkumia sarraua, eta orduan fuertiagoa izaten da, asko fuertiagoa zaporia, hori bebai kontutan auki biozue. Baina bestela? Jordanian da izan ginenean, egia da, arategietan da oso ohikoa zen, arkume esaten nabel, baina ardiak, ze tamaina guzita batzuk arkumea barik hori ardia zen, ez da, 3 kiloko ardiak ero, hemengo egiazak ero ikusten genituenan mendian eta ez da geniko merito bat zeukaten, ez belar handirik ez zegoen jateko, eta burua makurtuta ikusten genituen, jaten ez dakit zer, baina, eta hemengo arre baino txikiauak iruditu zitzaizkidan, eta, gero, arategietan zintzilik ikusten genituen, eta garezien, arkume, haitxatu dena, potentiak. Zapore duenak, oso potentiak, aragietan eta zaporian ere bai. Eta gero, apioa, hementxe aldarrikatu diot, gauza bat. Apio salia ez da oso salia, eta normalian hori, erregoste ditxu danean, barazkixak eta hori. Olako aragizaldetan, bustanian, boloñesan, aldozuz sartu ez, igual aragi boletan edo sartzeko aukeria badau. Baina normalian apioa ez daue adarka saltzen. Hau da, apioa erosten dozunin, erosi bezu, dana. Orduan, askoten, lehen oparitu indut hemen, ze adar bat bakarrik bien hauen, oparitu indut, ze esaten dut, eske, ez dakit nun bota. Nik saldari botatzen diot, izaten badut, ez dut erosten, baina erabili badut ez txorieneko rezeta batean. Erabili badut, saldari botatzen diot. Tomate saltzari, gure tio Santosanak, arek danei botatzen zion, eta tomate saltzari apioa botatzea, bebai, ematen di horrelako ikutu berezi bat. Saltzeei, neurria, segia da apioa, zapore potentea dauka, gure zerbait egiten badut, eta nire amari eramaten badiot, arek detektatuko du kilometrora gaina honek apioa dauka. Ez zagoela gustatu? Ez da salia, apio salia. Muskuioak eta lehen muskuioak aipatu dituzu, muskuioak eta horrelako itxaskiak eta irekitzeko, eta holan lurrunetan irekitzen ditu danean, apio izaten badut, botatzen diot horre puntatxo bat. Estatu batu edan entzaladai eta botatzen gako eta beto niri bainatara sostien olako humusa jan nauenean. Eta horre bustitzen. Asenario gordinak eta apio gordinak, eman sustan olako. Ez dakitako eta oroitzapen oso txarra. Horrena. Horre, hemen, ez dakit zu badakizune, Bugs Bunny historia zu badakizu? Untsixana? Bugs Bunny. Untsixana. Zer historia dagoa? Bugs Bunnyri ahotsa jartzen zionak, karo, Bugs Bunny zagartzen da, zenarioa jaten, ez? Kruz. Korroto zituen zenariok. Eta badakizu nola iten zituen efektu hauek espezialak? Apioakin? Apioarekin. Apioaren krusk hori eta testura hori badauka zenarioarekin, orduen, are grabak eta egunetan ahotza jartzen zenien Bugs Bunnyri, untxi horri, apioa pasatzen zuen jaten egun guztia, etxe iritsiko zan da, kaixo lastana. Zuk pentsau, azenarioak horro da apioa maite. Mundu hontan, Patri. Hori txarto programa utazuen. Bada jente bat Eurovision gustatzen zaiola. Zeingo dugu, mundu hontan danetari dago, Patri. Eurovisionekin ez sartu mesedez, Azu zinen. Ni nintzen bakizu nien azla. Ze kasualidadea, parkatu nahi gabe bota dut horrela erori intzait. Eskenean guztua danetarako da, baina honena bitxia zen hori, apioarekin iten zuela efektu hori, eta nik esan dakoa, espadaut, nik ez dut erosten nire errezeta baterako bez, baina, normalean, erabiltzen duen txorienen erabiltzen dugu, eta badaude errezeta batzuk, esatizu da, apioa bota behar zaio. Modan jarri ziren, egon zan demoraldi bat, modan jarri ziela honek apio sukuak, eta suku berdeak, likuatuak, eta... Zoragarriak. Eta olako gauzak. Garbitzeko, ez? Hombre, garbitzeko izango zen, ze gustorako estan izango hori azte, ez? Eta,
Horrek ez dira. Nik ez dut sekula proba, apioakin ez dut sekula. Apio zapore oso fuerte dauka. Aukeran irateko ero, bueno, ardoa erabili behar duzu gero saltza hontan, eta ardoa aukeran, ni neu bintzat nahi dut ardoa. Bai, apio sokua baino gehiago, ardoa? Bai, neko arraroa, ni ere neko arraroa naiz, azkenean ulertu duzu neko arraroa naizela, eta orduan, bueno, batzutan, ardoa eraten dugu. Eta, bueno, azkenengo ikerketa batzuk aurkitu dute, niko urte batzuk, milaka batzuk urte atzera indute, noiz hasi ziren lehenengo aldiz, gizakia ardoa egiten. Bai. Eta hori zen da, Georgian aurkitu dituztelako alfora batzuk, ero bustinezko ontzi batzuk, eta duela 8.000 urte jundira atzera, eta horretan neolitikoko astarnategi batean, eta hor karbono, amairu batzuk karbono, erenun ikatzakin ibili ginera, karbono... Berez ezien erromatarrak izan. 8.000 urte atzera jungara, eta hor ja, ikusi dute, zeuda, hiru azido organiko aurkitu dituzte, malikoa, zuzinikoa eta zitrikoa. Eta hortik, lehen uste zen, duela 5.000 urtero gizakia azizala, mahatza, domestikatzen ero esan dezagun, da, 8.000 urtetara joan gara. Orduan, salto potentea da, eta gizakiak, bai, orduan, hartzen zutela, suposatzen da, ez dakit, ritualetan, medikuntzarako, ospakizunetarako, ero ziurrenik, orduan egiten zala, hori, orduko bereien txamanak, ero sorginak, ero erabiliko zuela, ez dakit, espirituekin hitz egiteko, ero izarrekin hitz egiteko, ero auskalo, hori beti ezagutu izan da. Antzinako, landareri berezia jate zituzten, horrekin hitz egiten zuten zuaitzekin. Eta eurei esker, haukau gaur egun? Bai, zorionez, jarraitzen du, ardoa egiten. Euskal Herrian hemen ardo oso ona dauzkagu, zorionez, eta horrela jarraitzea espero du. Egia da, aldaketa klimatikoarena argi daudagoela, eta hemendik aurrera gero iparraldera egingo dute. Bai, da, ospedana egisa da, Errioxak eramaten dagoela, baina Nafarroan bai, ardo bikainak dauz. Nik askotan erosten ditu Nafarroko ardoak, segia da, hemen gu la kuadrinas, eta hemen daukagulako Riojitisa, eta egia da. Pasatzen da. Bai, nik Errioxakoak eta Nafarra bai, baina gero berdina gertatzen zain niri hemengoak, ezautzen ditut, Nafarrak eta Errioxakoak. Baina gero ikusten ditut hor salgai daude, karinenako bat, ez da, desateko, OpenEDez, edo, ez da, beste toki batzuetakoak, edo Frantziako ez dakit nungoak, eta ena izan sartzen. Hor, noa beti, ez dakitzea aurkituko duen. Egia da, normalean presioakin hartzen baduzu, presio referentzi moduan, gaizki zarela, jungo. Hombre, azkenian, baina bebai batzuk egoten die, merketsua dienak eta ona dausenak. Bai, baina hemengoak kontrolatzen ditugunak. Baina kanpoko bat, nahi dut esan, ni kanpoko bat ez duan ezagutzen ez zerrangoa. Ikusiko ditut, 50 eurokoak eta 2 eurokoak. Ez dut erosiko, ez 50 ez 2 eurokoa. Batzuk ontsak iketzen daue, nik erositxu danien ardauak eta ez dakitenean erreferentziak, badagoelako aplikazio bat, eta gaur egun, hotelak jartze dituzten moduan batetik 10 puntuazioa, badago hori ardauekin, eta beraz, han begiratzen dut, eta bestera batzuk bebai gaur egun, geroz eta gehiago, ukitzen dagoelako sigilu bat edo pegatina bat, hori botilean bertan, eta batetik egunera da, honek, 87 puntu dauka, behitu. Hau erosiko. Hori txapelketetan debiltzen direna. Toroko ardagoa asko gustatzen jat. Azkenian da potolua da dauka gorputza da niri pila gustatzen jat. Ez? Ni oso ardo fresko zalea naiz, urteko ardo, hori lagunak, kuadreko bat Arabar Errioxan upategi batean lanean dago, eta behin baino gehiagotan berari bisitan da joaten gara, eta aukera izan dugu upategikoan beraiekin esku bate botaan, eta beraiekin langileekin egoteko, eta bere ez dute guk hemen, upategitako, eta danak, holan upategietako langileek eta jabeek eta beti esaten diatena, beraiek egunerokotasunean urteko ardauak. Urteko ardauak, beti. Eta ia dakina ikasuin barzaio, baina nahi bat, holako nik, reserva hundi bat patri, hori da, noizean behin pixkaterateko janari berezi batekin, holan, janariak ere behar du izatea, holan, indartzua, saporetsua, ez? Holako, ez dakit, gorputz handi duen ardo bat,
ez dakit nik ensalada batekin ez dut imaginatzen. Baina urteko ardo bat denakin ondo juten da. Nik danakin ondo ikusten dut gorputza daukanak. Hemen badaukagu beste urteko ardo bat oso ona, txuria, txakolina deitzen dana, eta zorionez, hortan ere Euskal Herrian artista gara eta jarrai dezagun horrela, eta guk eros diezaiogun, gure hemengo ekoizlei ardoa, baina beti bezala, neurrian. Dena bezala, neurrian. Hori da. Hemen txasiko gara, patatak sartuko ditugu egosten. Eta hemen erregositxa dauzkagu ja, hori, tipula, azenarioa eta apio adarra, hemen jarriko gu ontxe. Nik tomatia bebai kontzentratua daukat, hemen tomatea purtxo bat, jarriko gara bebai berakatzakin, berakatzakin gogu hemen xeatu, eta gero sartuko dugu, aragisa, ardaua, salda, eta belarrak, eta hori utziko dugu, ordutxo baten edo, zu motel-motelian, plop, kosinatzen. Ontxerak utziko zut, ikusiko zu ontxe, berakatza. Xeatua. Baratxuria ez faltatzeko, mesedez. Hori da, bintzat, ataltxo bat, beti. Bi, hiru, ero lau. Hori da beti, hori da betiko galdera, eta jendeak egia esan askotan iten duen galdera bat, etortzen zaizu, eta zer da zure etxean sekul ezin dan falta zerbait? Egia esan gure etxean, kipulak eta berakatzak beti. Tipula baino gehiago berakatza? Biak maila berdina, zenik uste dute kipula erabiltzen, berakatza erabiltzen duanean, kipula erabiltzen duela. Da, bakarra ez duan erabiltzen kipula, izango zen, oiaskoa egiten badu fregituta holan berakatzerara, o esaten da, lajillero, hor ez dut kipularik erabiltzen, baina bestela beti biak batera bialtzen ditut. Hori da, zuk esan zinunean, Abraham Garziak saldu bizu. Piperbeltza eta gatza batera saldu biziela, igual, tipula eta berakatza be? Nik egia da, pilpil batean ez tozu erabiliko kipulaik, baina horrela normalian kipula erabiltzen dudan guztietan, bintzat berakatza beti jartzen dut, eta kontrakoa, ze patata tortillai ere, ni berakatza botatzen diot, hori da, nirea, kipula bai, noski, eta berakatza izaten bot eskura bai, eta ez dela ez, lehenkoan izan ginean bi astero izan ginean. Txoin ezigor, mostin bizut momentutxo bat, bakarrik esateko, aragisa, ona barrura bota dut. Ontxe, ardago be, itxen dauzarata, egarrixa zaukan be bai gure sartaginak da, eskertzen dago ardua hori bai gustaten gako. Eta salda be bai. Salda esa parte, salda hau da, karratutxotan eta etorten dienak. Holan, sartuko apurtxo bat, salda be bai, etxekua aukitzen, bai. Eta etxiekua aukitzen bozue, bitu. Hobetu zuentzat. Baina nik gaur ez naukan gaurkoan. Beraz, pastillakoa hemen txautzeko ordutxo baten eta botako zat. Ereinotza, erromeroa eta eskaia. Kasunetan freskoa gaur gitzu ditut, beti potokuak erabiltzen ditut, baina atza aurkitzu nitxun, eta ez dien esolan askotan etorten, gaur, aprobetxain bihar. Egia da, erromeroa niko erreza izaten dela, herri askotan eta baserri eta etxe askotan kanpuan erromeroa aurkitzen niko erreza ari da, eta aurkitzen da, baina, ereinotza bebai toki askotan, baita, eta hau eskaia zaila izaten da, guk etxean badaukagu eskaia, baserrian amari lapurtzen didala, juten ez talako txortabak entzen diot, eta momentuan fresko dago, baina lehortzen bada ere, horre bere zapore eta indar guztia dauka. Eta horiek, aukeran, beti, hobeak lehorrak erabiltzea baino, zapore gehiago ematen dutelako, baina, Eta patatak lehen esan dut, egozin binitxula, zera satitxuta, eta bat osua sartu dut. Beraz, ontxe bai, satitxu horrek denbora gehiago dara manez, horrei, azkenian gero pareko geratuko zizkizu. Gero igual, atara indiko jako da, bai, mosketa batzuk emon, baina, bitartian, holan sartuko zera kraskatuta. Oso, no? Eta hau 15 minutu. Osuak sartzen baituzue, logikoa dan bezala denbora gehiago bieko zuen. Eta tamainaren arabera, hor ez da inoiz idatzi, eta txikia badira hauek guarniziokoak gero, hoi bai, 20 minutu ero barko dituzte, baina patata ertainak handiak eta, horrelako gero pure bat inbar baduzue, ordu erdiero egostea, merezi du. Ardo kontuekin jarraituz, Patri, itzeiko izut oin, munduko masti zaharrena,
zuaitz zaharrena, ero hori basti hori Eslovenian omen dago, eta dauzka, 450 bat urte dauzkala uste dute. Eta horrek ez dauka filoxera edo horrek ez dauka pasau? Ez, iraun zuen filoxera, hor Maribor herrian dago, gaina Maribor herriaren arresiaren kontra, eta, bueno, filoxera iraun zuen, herriak izan zituen hainbat eta hainbat eraso etzaienak eta horrek erai. Tragedia da. Hainbat tragedia da. Ez, dana aguantatu zuen. Nahi dut esan, normalean, zuteak eta egongo ziren, baina berai ez zioten eragin. Eta hau da, pixkat iten dute Eslovenian gure Gernikako arbolarekin egiten duguna, ez? Sendatu itxen dabi, ez? Kimuak. Kimuak banatu iten dituztela munduan. Gaizki zauenien sendatzera joaten ziren. Hori ez dakit, Gernikako arbola hiltzan, bueno, hori dago, enborra hiltzana, baina bere kimuak eta bakizu azkenian eskurrak eta botatzen dituzte aritzak, eta horiek gero... Nik badukat. Gernikako... Nik ez, baina nire hilo bat jaixo zanean, oparitxu zotzagun, Gernikako arbola, eta handaukau. Batei olibondoa da, ez diai Gernikako arbola. Bueno, honen kimuak gero baita hartu, eta bere oinardekoak gero hartu, eta banatu izan dituzte, eta oin, munduko jente ezagunei, eta holan, goi mandatariak juten direnean bertara, ematen dira. Eta ardoa, berarekin indako ardoa, eta hau bakarrik egun berezietara daukate, eta hori, pertsonaia... Esan dezagun, celebritientzako, ero? Bakarra izaten bada, hori, ardo botila bat atarako da urtien, edo gutxi? Urtean, hor da, 30 kilo ataratzen dituzte, matz, botatzen ditu, mazti horrek, botatzen kilo batzuk ataratzen ditu, oraindik gaur egun ere asko iruditzen zaidala, 450 urtekin, beraz, sasoiko dagoelan seinale, eta oraindik esplot, nos jubilatu gara, ere, baina ez, Mastik gaixua, jubilazioa utzi zuen pakean lasai, ez? Koitxaua. Urte batzu, gero, ez dakit. Oindik gane, ze behar dago. Bere museo txikiare badauka, han dago etxe bateko nausia, bertako nausia dauka, bere historia ero kontatzen duen, horako museo txiki bat. Horako, upategi bat badaukazu edo, ardozali izaten bazara, egisa da, ez dakit ze presiotan egongo dan, baina imaginatu dut oso garesti, baina oparixa ez da txarra, Bai, hau, esate izut, eman diote olako jende, resumo batuko erregina zanari, nola da, Putini, eta olako jende ezagunari. Jende onai beti, osea. Goi mandatare, haitxa santua junzanean, haitxa santuai ere, bai. Ton, jute madaz da inor, ari ere, bai. Eta bere kimuak ero omen daude, Vatikanoko lorategian badao, gero Parisen, Europako Parlamentuan, eta horrelako tokietan. Guk hemen badaukago kimu bat, Gernikako arbolana hor landatuta daukago txorian, eta nik ezagutu nuen horrelakoa zela, eta ja niri buru bat ateratzen dik gutxe horrela, Alberto. Buru terdi. Bai, eta horrelako ezagutu nuen, hori. Hor dagoen hori? Hori da? Hori, Gernikako arbolan kimua da, eta txorienen badaukago. Beitu. Orduan, gero atarako digu argazkia, eta jarriko dizugu, tak! Hori da. Eta ni aldamenean, buru terdi, ero bi buru atatze dizkidan, mutil jatorra. Ja, zein lan hau jatorra da, jatuna da, eta ondo jatun. Bueno, bitartean. Patri. Bai, patatak egingo itxugu egosi. Vale. Egosten dabixen hortan, birrinduko gazta. Eta gero izango da, behitxu, hau egia dauenean. Patatak egositxa dauzenean, egingo itxugu, patata egosixak, zapaldu, ez birrindu inoiz, baina zapaldu, arrautz gorringo apurtxo batekin. Hau da, txedar gazta apurtxo bat, txedar gazta benetazkoa. Ez holan laukitxotan eta plastiko poltzetan etortzen dien trantxete horrek ez. Hau da benetazkoa, ez da horixa, baina txedarra, bada, beraz, botako zau, holako apurtxo bat, esnia eta gurina, eta ingu patata krema bat. Eta orduan, gero izango da, pastel baten sartu, oinarro izan aragisa, gero bainen patata, labera, ikusiko zuen. Bueno, jarraitzen dugu gure altzai pastelakin, hemen gazta birrinduta daukagula, lehendik, sartuko gure patata egosixetan, eta joango gara, azkenean olako parmentier bat egiten. Patata pure zaporetzu bat, ez? Azkenean, gero, bota berrizu ez negaina, arrautza gorringo bi, piper beltza, gurina bebai, beti krematxo egoteko, eta nire gailu favoritua.
Zapalgailua. Zapalgailua, hori da. Bueno, egia da, guk gaur egun ez da horrein beste ohitura, arrautza botatzeko purei eta, baina lehen, osteletzan ero hasi ginenen gure lehengo jatetxetan da, desente botatzen genuen, gero gaina patata pure hori, iten genduen olako mauka batekin apaintzen genduen platera, eta ero plater hori labean sartzen genduen pixkat, eta arrautza izatera, hartzen zuen olako kolore polit bat gainetik, eta txigortu egiten zen, eta hori izaten zen gero, zerbitzaria jote zirenean maira eta esaten zutenean kontuz platerarekin, herri egiten du. Bai. Eta, hori klasikoa zen, eta horrek azkenean egiten diguna da, krematxu usten digu pure bat, ez? Ez padukagu gurinik gero esne gainik, lehengo era bat betikoa zen, arrautza gorringoena. Hemen bigarrena. Eren egunin nuenean ni piperbeteak hor bota genion arrautza gorringoa. Kasu honetan, berdina. Hori da, eta joango gara, hori zapaltzen, eta azkreman krema bihurtzen. Hau bai, zutik enduko dugu. Gero oinarri izan joango da pastelian. Eta hau da, nik hau bakarrik jango nagoen olan. Bakarriko lan, patata purea pila. Nik olan, hartuko nuke hortik apur bat, eta ero hemen, nik koiarak jango nuke bi hauek. Bai, Eta hemen, bai da garrantzitsua segite hau, irabia gailuarekin purea egitea, Ze irabia gailuarekin purea egiten duzunean, holan, elastiko gomatzu moduen geratzen da, eta dana bota ere hori egiten da. Ordea, horrela, olako zapaldu ero, olako gailu bat espadukazue, sardezkarekin ero egiten baduzu ero, testura erabat ezberdina da, Balio du baita, betiko lehengo puria egiteko puri esaten dena, horrek, puria pasatzekoa, horrek ere balio digu, Baina irabia gailuarekin, horrekin ez, beste ez. Bai, beste gauza bada. Bai, aldatu egiten da. Eta hemen, hartzai kontuetaz ari garen hontan, zelan ez dugu aipatuko guk hemen Euskal Herriko hartzai famatuena ero behintzat abestian jarrita, ez, urepeleko hartzaia ezin gara, aipatu gabe geratu, ez? Hau bakizun 1976 urtean Xabier Lete artistak, zer? Zubak, abestu bai uste dizut? Urepeleko hartzaia. Zuk abestu duzu, bai. Baina hortik esan, nunago, ero, hartu behar duzu? Nunago, zer larretan. Urepeleko hartzaia, oin bai, holan, baina hartzen da, urepeleko... A ber, klasiko handi bat, egia da poeta handi batek idatzi ditakoa, ahots zoragarria zeukana, Xabier Lete, 2010an jun zitzaigun, eta, nok ez du abestu hau. Nik uste dut, hau abestu duela, parrandan behintzape bai bada. Euskal Rixan bizi bazara, eta hau espadozu abestu? Hau, sagardotegian da, sagardotegian jende hartzen danean edolan, heltzen dienean, eta jartzen dienean, pañolua, korapilluak, pañoluaz. Zapia, hemen, korapilloekin lotuta, bata besteari helduta, eta kantu banan, hori da... Herri honetako Euskal Herriko klasiko handi bat, hori bai dala, eta ez bakarriagoa pilpilera da. Abesti hori denoi gustatzen zaigun ikuste dut, gero, duela aste batzuk, gure oso gertuko zan baten errautza botatzean ere, jarri genduen, eta abestu zan, eta jarri genduen, olako bafletxo batekin, eta nik uste dut negar balkotan denak egon ginela, eta abesti hori, Euskal abestitegian nik uste dut inoiz falta ezin diren abesti horietako badala, eta gehienok, uste dugu ondo abesten dugula, baina, Oia, niri ez jatxartu atara, ez? Ez da gutxeo, ere, nik konparatu nahi nuen maixo hondiarekin, eta Leteren ahotza, batez ere oso ona zan, horratik, baina, Patri, benetan gerturatu zara asko nivel horietara. Eskerrik asko. Gure pastela, hori lehengo oinarrixan aragisa, gero patata kremia injoguna, eta txedar gazta apurtxo batekin gehiago, edo askokin gehiago bukatuko dugu, eta gero hau esandakoa, labera, egon bida, 30 minutuan, 40 minutuan hori da zuen laban arabera. Eta gero, gure osapaiak ez erreteko, baina batez be, testuria ondo mantentzeko, eta trinko egoteko pastela, 30 minutu itxoin bide hotzian, orduan. Denbora horrek emango. Bai. Eta, segitxuan, zuendako, pasako da ordu bat. Zuendako ez, guretako pasako da ordu bat. Zuendako... Segundo. Bai, 2 segundutxo. Dagoela geratzen da, kurruskari, gainetik. Eta, hau bai, moldia izaten bada borobia, pastero baten bezala,
Horan, laurdenetan moztu, karratu izaten bada. Laukitxotan da ointxe izango da zelan atara, da ondo atarako dan, edo ez? Bueno, a ver, desmontatzen bazaigu ere, kontua da, goxua da, hola, bai ero, bai, eta ala ere badala, hau, 19. mendean, famatu izuten langile jendeak ero, azkenean, bueno, merkea salako, eta potentea galako, hau jandak ero, ba, ez dakit, hartzai moduan, ero mendin gora ero ibili berdan, ero palarekin, ero atxurrarekin, ero, baina zerbait inin berda, Bai, gauzia da, lan itxeko energia ukitzeko aproposa. Hau da gure hartzai pastela. Jak, lehen ez dut arepatu, Salvadorretaz egin, bueno, ez? Horan da izena, Salvadorren eriotza. Bartzolari handia. Oso ondo. Ezkan erreko, ez, Patri? Ez, gaur ez. Nik izurrik ez, Oso, no. Oso goxua, benetan, Eta esan dagoa, nik honen jatxispar mentirren antzera ematen diona da. Eta aragia janda gero jatetxetan zer jaten da beti? Arraina. Postia, pentsatzen dagoen. Arraina. Hala ba. Lupia barazki oskolarekin eta bere saltzarekin. Hori emardut eta hau, bueno, hau baita alako Instagrametik ataratako errezeta bat, emakumezko bat prestatzen duena, eta, bueno, egia esan begietatik oso errezartzen den zerbait. Bai. Hemen jarri dut indudana, lupiai ezurrak endu, eta hemen salda bat egiten daukat. Eta kontako dut askar-askar nola ingo dugun. Ados. Barazki guztia lauki txikitan moztu eta hauek erretilu batean jarriko ditugu. Lupia solmo batia azalak endu eta irabia gaioaren ontzian jarriko du arrautza zuringoarekin eta esnegain lodiarekin. Birrindu eta krema da lortuko du. Krema hori lupiaren gainean igurtzi eta gero horrekin itxatziko dugu barazkien gainean. Eta gero fregituko ditugu, horrelako sartai batean gurin pizkatekin. Saltza egiteko bermuta eta txakolina murrizten utziko ditu, gero esnegaina bota eta gatz eta piperbeltz puntuan jarri ondoren, zerbitzatuko du gure lupiaren aldamenean. Hori izango gutxi gora era prozedura. Orduan, lehenengo jarriko dena egiten da, bueno, murrizten hon behar denez, hemen gure bermuta, gorria, txuria beba dago, ez? Nien ez bermut zale da. Hau bat hau... Eta txakolina. Arabako txakolin marka batek, eitzen da hau berez bermuta, eta eitzen da hau txurixa, baina askotan ez da gorrixa, guk permut gorrixa eraten dauen jendiak, oso itxuta duela kolorera, baina asko izaten dira koloratzailea. Orduan eurak itzen daue, eske oso bitxia gainera da pakailina ikustia, da botila bat, eta bertan da bermuta, eta holan, botillai korapio bat egin ja, saltzen dagoelako botila txikitxo bat, gorrixa, eta esate dut behitu, hau txurixa da, baina zuri bermut gorrixa gustatzen bajatzu, botai oso, lautan taka honena, eta aukiko zu bere betiko zaporia eta betiko koloria, baina berez bermut gehixenak izaten die berez txurixak. Bai, txuriagatik eta holan eraten dira, baina bai, badauz. Baina horri izango da, segun, ez dakit zer belarrak ero zer erabiliko dute, baina horre segun zer botatzen diozun, ez? Koloria igual aldatuko da, ez? Bai, baina, bueno, asko, eta txurixa bai, pila dauzela. Ni bermuta... Eskatzu gustatzen? Ez, daukatu itxuraik, ez dakit. Ni bermuta prestatua. Holan, bermuta bakarrik ez, baina prestatua holan... Bai? Bakoitzak badauka bere nahasketiak, batzuk limoi zukua, laraina zukua, ginebra purtxo bat, eta niri gustatzen angostura, asko. Bueno, guk hemen joango garen hau da, barazkia txiki mozten, ez dela olako robot batekin ere hau da ezakezu horrek kutxilla dunak, baina horrekin bakizu, geratuko zaizkizu ale batzuk txikiak eta besteak handixagoak. Eta bestela dana txiki geratzekotan oso txiki geratuko zaizue. Eta ni pusketak pixkan nabaritzea nahi dut. Bai, gustatzen atzo. Orduan, hemen izango dana, azenarioa eta kuiatxoa bai erabiliko ditut dena osorik, baina gero berenjena hemen gure etxekoa dela. Erabiliko dana da bakarrik azalan aldea, Bueno, bakitzu lupiak daukala ezaugarri bat aman komunian zurekin, nirekin, eta hemen gure lantaldeko danakin. Bota. Oso jatunak diela.
Bai, ze honek, jaten dago zefalopoduak, moluskuak eta arrain txikixagoak jaten dituzte, danak, eta gustatzen jakie jatia. Ugaltzen die, urtarrietik martxora, hori ez daukagu aman komunian, ez? Eta bai, eta Mediterraneoan bizi die, baina, Norvegiatik Senegalera bitartean hor ibiltzen die. Lupia gainera, badauz, horrek astegikuak, eta badauz basatixak bai. Hau astegikoa dianik ekarri joan. Astegikoak. Astegikoak bai, egoten die oso onak. Zen horbailen jendeak esan dago, basatixak oso gaztixak eta astegikuak izeten diela merkiak, baina naiz eta merke egon, batzu oso ona dauzela, astegixak eta astegixak egon. Bai, hombre, eta presioan arabera hor. Baina egia da olako txikiak eta reakziokoak eta ikusteko aurkitzeko ero, ja astegikoetara joan barzara. Beste normalean, lupiak izaten dira kilo eta piku, 2 kilotakoak eta holan. Orduan horiek, familia batentzako. Ez da golan bakarra jateko zuk. Lupia gustatzen zait, Bai. Olako eserialdi baten kapaz nahizia bat jateko, Osua, Nik enak izena da, erreketan eta ibiltzen ziela bai, erreka batzutan, ze antza, gatz mailan eta oso ondo eramaten dago, Orduan, erreka batzutan... Gatz gutxikin? Bai, gatz aldaketak, ez dakit ondo moldatzen dira gatz aldaketei, eta erreketan eta bai ikusten jakie. Erreka batzutan, ez errekadanetan, zure herriko errekan igual ez tia ikusiko, baina, batzutan bai. Izango da holan, itxas labarra dauden tokitan, ero sartzen den tokian, imaginatzen da. Nasketa izango da. Hori da, gatz aldaketak eta egoten dien tokixetan. Hori enekien. Ni banekien, bai, ur biziak eta horra olatuak eta horre egoten dien tokitan, da horre egoten dienak, guk horre ginen munduaren bukaeran, egon ginen. Hor, Bretainan bada olako lur mutur bat, ditzen diotela munduaren bukaera, eta han, korronte handiak eta daude, eta lupiitako toki apresiatua esan benetan, eta han asko arrantzatez zituzten, da zan, justo uarte batzuk eta kostaldeak egiten zuen bitxarte horretan, korronte handiak ibiltzen ziren, da, marineleentzako tokia esan oso atseginean ibiltzeko, baina lupiak eta harrapatzeko behintzat toki paregabea zen. Oso ondo. Gure eskola badoa koloreak hartzen, Bai. Oin berdea eta txuria, lehen laraina bota dugu. Hori da, betegarre hori. Neikua dala honekin, eta oin, esan dakoa, alberginia, berenjena, eta honena bakarrik erabiliko dut, kanpokaldia, beltza. Hemen, lurrundu zaigu, gure Etorri jaku dana gure. Bai, eta orain, esne gaina botako dio, eta utziko dugu, hemen txe, irakiten, eta saltza egiten. Oso ondo. Nik esaten botzut olan, aukeran emoten botzut. 3 arrain, zuk jarri bestazu olan ordenean zein nausia duzun gehiago. Nire gusturako. Zure gusturako bai, nosi. Venga, bota. Legatza, bakaiaua, lupia. 3 handi, 3 klasiko. Bani oso lehatzalian az, oso lehatzalian naiz. Lupia da, gustatzen zaidala eta hori. Zein lehengo, zein bigarren da zein 3. Nik zurekin nau, nik legatza aukeratuko nauen lelena, hori argi dau. Gure etxean, gehien jaten dana lehatza. Benetan, bakaio baino gehiago, sustu eman bihotzazu. Gehien jaten dana gure etxean. Gustokoena, hombre, bakaioa oso guria eta asko gustatzen zaiz zaporia eta lupiarena, bai. Biak egongo ziren. Hor, gustokoak, Aukeratu inbioso, emate dutzut aukeratzeko eta ez aukeratu. Normaite duzu gehiago, zureite ero zurama, hori da, galdera hori askotan egiten. Erantzun otzun nirama. Ja, badaki, baina ez di balio. Ni, hemen kasuntan niri, ez? Zuk aldetzen bostazu. Baina niri, ez dakit, kontu da, errezeta ondo azaldu nahi dut. Orduan, utzi guzu hauek danak txikitzen, eta ero, azaldu gizu nola ingo dugun, untagarria olako pate antzeko eta arraiana izango dela, gero itxasteko erabiliko dugun. Oso, no? Hor daukat, lupia baten, erdiaren gorputza, azalgabe, arrautza zuringo bat, eta besten tripan hemengo aragia aldea. Oin, azalbarik, hori da, ze birrindu inbar du. Gatza, piperbeltza, eta hau izango da olako pate antzeko bat ingo dugu. Eta hau, zigor, gordinik be jalekea, hau adibidez ontxe bukatu da, holan, ogitxi gorki batekin jateko aukeri badau? Zein, hau? Bai, ez? Hau, gordinik, fresko izango bazan, bai, nik egunean arrantzutatuako izan bazan hori, nik jango nuke. Ja, erosi duzun ez da, ez da inoiz, hau,
pate hau ala ere oin jungo da igurtzen gure lupia, eta gero hori izango da itxatziko dana hemen barazkiak itxasteko balioko diguna. Orduan. Orduan aukendu. Ataria zu koiaratxo bat, mesez. Koiaratxo bat, ondixan? Bai, mesez. Orduan. Hartzen du hemen. Gatza. Solomoei. Berak, kendu iten dio, errezetan kendu iten dio asala. Nik ez diote, asala ez da kendu behar. Eta hemen izango zen horrelako geruza, pate honen geruza bat hemen jarri. Hemen jarriko dut urtutzen gurina, ze gurin pila tekin iten du. Oliba txorrota baita. Gaur ez da politxak ekarritxugu, Bai. Batzutan izaten da, biralakore interneten auspetsuak eitzen dienak, batzutan ekarri eta, bueno, ez di izaten olan emaitzak guk buruan daukoguna, baina gaurko bixak, nik hau ez da proba, baina momentuz itxura oso goxua dauka. Hau patearen eta da, ideia, egia da, politxa lortua dala, eta oskola izango du bakarrik alde batean. Hau da. Asalan aldean? Gure ez, hemen. Horrek ingo duelan. Txak. Horrek itzen dauk pegamentu bezala. Zuten duzu, plof. Hau. Hemen, eta frigitzen jungo gara. Frigitzen jungo gara, hemen gure saltza murrizten daukagu, eta ero izango dana, ikusten modu solo hori dagoela, hemen daukagu gure fumeta, ero arrai zalda, eta horrekin pixkat luzatuko dugu, eta hori bakarri behar duguna da, hau, frigitzen jutea. Alde bat, kurruskari utziko dugu, buelta emango dugu, eta etorriko gara saltza honekin zerbitzatzera. Eta hau, politena dela. Hementxe. Zako itxura goxua. Bai, egia esan. Eta pixka saltza gehiago, bueno, murriztu bazan hobeto, baina ba. Mogolan be bai. Hemen daukazue, pixkanaka bukatu dugun, ni barazki bat, ero hemen guarnizio, ez da izan jarriko nigun duni. Hola xebe, Holan be. Saltza apuro murriztuta da. Holan jartzen dute egia da, Lupia, barazki oskolarekin eta bere saltzarekin. Zona. Hau, sardesakin bakarrik igual? Sardesakin, bai, hau. Bai ez? Gusto, bai ez. Eman, nahi duzun tokian, jakin da, bero dago. Bueno, motzaputz. Eta hemen sartzen du jo, bueno, barazkia, proteinak. Beto, saltza egonda, arroz pixka guarnizio moduan erolako zergalen bat. Bere puntuan oso goxua. Ona. Nire badauka kurruskaria, barazkixena. Bai. Eta honekin, osteguna, pintxo poteguna, bi arroztirala, zorienen, gozo. Egon zaitxez hemen. Ni gozo, nator bia. Oste. Ni gazi. Agur.